Egunon. Ongi etorri 6. ospitaletan. Gure kontsultak prest daude zuek ikusteko. Kaixo, gu gara kardiologoak eta zirkulazio aparatua aurkeztuko dugu. Zirkulazio aparatuaren funtzioa mantenugaiak eta oksigenoa garraiatzea da eta sortutako hondakin sustantziak eta karbono dioxidoa jasotzea da. Nola funtzionatzen du? Zirkulazio aparatua arterietatik odola mantenugaiekin eta oksigenoarekin garraiatzen du zelletara. Gero hondakinak eta karbono dioxidoa zainetatik jasotzen du eta eramaten du bihotzera. Bihotzean odola galdutzen da. Eta bi zirkulazio mota daude. Zirkulazio handia da bihotzetik gorputz osora odola eramatea, eta zirkulazio txikia bihotzetik biriketara odola eramatea. Atalak. 3 atalak daude. Odola, odolodiak eta bihotza. Bihotza toraxen ezkerraldean dago eta odola ponpatzen du gorputz osora. 11 atal dauka eta odola garbitzen du. Odola. Likido gorri bat da eta bi osagai ditu. Odol zelulak, globulo gorriek, globulo zuriek. Eta plaketak eta plasma. Plasma mantenugaiak eta hondakinak garraitzen ditu. Globulo gorriek oksigenoa eta karbono dioxidoa garraitzen ditu. Plaketak odolodiak babestu ditu. Eta globulo zuriek organismoa babestu duz. Odolodiak dira bihotza, arteriak eta zainak. Arteriak, zainek eta kapilarrak. Zainek odola eramaten dute gorputz osotik bihotzera. Arteriak eramaten dute odola bihotzetik gorputz osora. Eta kapilarrak lotzen dute zainek eta arteriak. Gaixotasunak dira infartua, arteriovenosa gaiztakeria, arritmiak eta aortaren aneurisma. Aholku hauek dira: eseran alkoholik, ondo jan eta heziketa fisikoa egin. Kaixo, gu neurologoak gara eta gaur nervio sistema eta zentzumenak aurkeztuko dizuegu. Gorputz barruko eta kanpoko informazioa aztertzea arduratzen da, eta neurona izeneko zelula batez osatuta da. Nervio sistema 2 atal ditu, zentrala eta periferiko. Zentrala 5 atal ditu, garuna, zereberoa, bizkaiezu erabila eta entzefaloa. Garuna, estimulua jasotzen ditu, bizkaiezu erabila negabeko mugimendua kontrolatzen ditu, zerebeloa horreka eta mugimendua kontrolatzen du, entzefaloa garezura babesten du eta bizkaiezuaren barnean dago. Periferikoa 2 atal ditu, bat nervio sistema somatikoa eta 2 nervio sistema vegetatiboa. Zentzumenak. Zentzumenen estimuluak jasotzen dituzte. Nervioek informazioa garunera eramaten dute eta han estimulua jasotzen dute eta erantzuna ematen dute. Horretarako zentzumenak ditugu eta hauek dira. Usaimena, airea sudurretik sartzen da eta pituitariara iristen da. Hor, sentsazioak garunera ailegatzen dira usaimen nerbiotik. Ukimena. Dermisaren azalaren erdiko geruza da eta nerbio bukaerak eta ukimen pertzepzioak atxematzen dituzte. Nerbio bukaerak ez daude azalean soilik, gorputz osoan ere asko ditugu. Nerbio bukaerak barneko estimuluak automateaz arduratzen da. Entzumenak soinua kanpoko entzunbideak da. Tinpanora ailegatzen da. Eta gero, kokleara ailegatzen denean entzumen.
nerviora garunera iristen da seinale bat bezala. Kaixo gu gara gastroenterologa eta digestio aparatuari buruz hitz egingo dugu. Funtzioa, digestio aparatuaren funtzioa irentzietako elikagaiak, organismoak, mantenugaiak bihurtzea eta ez duguna behar uzkizik kanporatu. Digestio aparatua digestio dia eta digestio gurinak osatzen dut. Digestio dia, muskulu bat da eta 8 metroko luzera du. Atal hauek dira. Ahoa, faringea, laringea, estegorria, urdaila, estemea, estelodia eta uzkia. Digestio gurinak. Sustantzia asko garraiatzen dituzte. Digestio ditik. Elikagaien digestio arrasteko. Iristu gurinak, pankrea eta giber. Aparatu hau frogatuko du. Eta hau da uzkia eta geratu dena. Prozesua. Digestio aparatuaren lehenengo pausua ahoa da. Ahoa digestioaren sarrera da. Ahoaren barruan 3 mota daude. Hortzak, mihia eta listu-guroinak. Hortzak 4 mota ditu. Ebakortzak, betortzak, aurreko aginak eta aginak. Gero dago mihia. Mihia organo sendoa eta muskulatzua da. Eta gero listu-guroina. Listua sortzen du. Bigarren pausua faringea da. Faringea elikagaiak estegorrira bideratzen ditu. Hirugarren atala estegorria da. Faringea eta urdaila lotzen ditu. Laugarren atala urdaila da. Odi zabalgunea da eta bi balbula ditu. Piroloa eta karria. Urdaila eta gero gibela doa. Gurun bat da eta behasuna sortzen du. Pankrea. Gurun bat da eta pankrako urina sortzen du. Esterodia atal hauek ditu. Ondestea, itxua eta kolona. Estemean toledurak eta bioloak ditu. Eta azken uzkia da, hortik hondakinak kanporatzen da. Prozesua, ahoan sartzen dugu elikagaiak, hortzak birrindu eta listuarekin nazten da eta elikadura boloa sortzen da. Igarotzen da faringetik, laringetik, estegorrira. Estegorrian urdailera jaten da eta elikadura boloa urin bazrokoekin nazten da eta kiloa sortzen da. Kiloa nazten da behasunarekin eta pankrako urinarekin eta kimua sortzen da. Kima esterodira joaten da eta hor zurgatze prozesua hasten da. Elikagaiak joaten dira odorora eta hondakinak joaten dira hondakinak gozotz bihurtzen ditu eta uzketik kanporatzeko. Orain adibidea egingo dugu zer gertatzen da gure gorputzean. Nola zirkulatzen da. Orain behira joango da eta joango da zirkulatzen. Hau izan da gure azalpena eta espero dugu zuen gustukoa izatea. Kaixo gu gara urologoak eta azalduko dugu idazketa aparatua. Idazketa aparatuak zelulak sortutako hondakin substantziak garraiatzen eta kanporatzen ditu. Bi motak daude, gernu sistemak eta izeldi gurdinak. Gernu sistema gitxurrunek ureterrek, gernu maskuria eta izeldi eta uretra osatzen dute. Izeldi gurinak azalean da. Eta bere funtzioa substantzia toxikoak kanporatzea eta temperatura kontrolatzea da. Horretarako izeldia daukagu. Bi motak daude,
dermisa ile folikuloan eta izeldu eta epidermisa beran. Prozesua, lehenengo odola pasatzen da giltzurrunetatik. Gero giltzurrunak odola iragazten dute substantzia toxikoak kentzeko eta urarekin nahazteko, germoa sortzeko. Ondoren substantzia toxikoak kanporatzen dugu eta berrirazten da zirkuitua. Atalak, giltzurrunak odola iragazten duten bi organak dira, babarrun itxurakoak. Uretra gernua kanporatzen duen ogia da. Gernu maskuria pilatzen duen lekua da. Ureterrek germoa maskureina eramaten duten bi hodi dira. Gaixotasunak, giltzurrunetan harriak. Giltzurrunean harriak izan daitezke. Kaltzio zatiak dira, handiak edo txikiak izan daitezke, handiak badira erdailean mina izango duzu. Prebenitzeko gomendatzen dizugu nahiko likido edatea, batez ere ura. Hiperdrosia, gaixotasun hau izerdi gehiagi egiten dizu. Prebenitzeko gomendatzen dizugu ariketa fisiko egitea, eskua garbitzea eta abar. Eta orain eksperimentua. Hau izan da guztia, eta espero dugu zuen gustoka izatea. Egun neumologoak gara eta gaur arnaz aparatuari buruz hitz egingo dizuegu. Arnaz aparatuaren funtzioa. Airetik oxigenoa hartu eta organismoko zelula guztietara bidali. Hori egin ondoren karbono dioxidoa guztio kanporatzen da. Atalak, sudrobiak. Sudrobiak airea sartzen eta ateratzen da. Bere lana airea garbitza eta berotzea da, bi dira. Faringea, airea eramaten duen hori txiki bat da. Laringea, hauts kordak daude eta zuenean egiten dute. Laringearen sarreran epiglotiza dago. Atea bezala da, ixten eta irekitzen den barrura bat da. Trakea, eraztun hodi bat da, handik bronkioak ateratzen dira. Diafragma, biriken azpiko muskulu bat da, mugimenduetan hartzen du parte. Biriken barruan alveolar daude. Bronkioak, biriken barruko bi hodi dira. Birikean, bronkioen barruan bronkiolak daude. Prozesua, bi pausu daude, arnaz gora eta arnaz bera, arnaz gora. Diafragma, uzkurtu eta zaietzak igo. Gero, airea zuduro betetik sartu, birika airez bete. Arnaz bera, diafragma erlazatu eta zaietzak jaitsi. Birikak txikitu eta kanporatu. Azkenik, airea traketatik igo eta zudurobetatik kanporatu. Gaza trukatzea. Birika gertatzen da. Odol zelulik hartutako karbono dioxidoa jasotzen du eta arnazgoraren bitartez biriketaraino iristen da. Oxigenoa edo airea biriketaraino iristen da. Gaixotasunak dira, asma, bronkitisa, rinosinusitisa eta biriketako minbizia. Asma, birikak uzkurtu edo itxi egiten dira. Bronkitisa, aguda edo kronikoa izan alda. Kronikoa txarragoa da eta agudoa normalagoa. Rinosinusitisa, sudorobietan inflamazio bat da. Eta biriketako minbizia, birikak beltzak ipintzen dira. Prebenitu. Txertoak jarri, SR, kirola egin eta leku kontaminatuak prebenitu. Hau izan da guztia, espero dugu gustatzea. Kaixo gara traumatologak eta gaur lokomozio aparatua aztertuko dugu. Lokomozio aparatuaren funtzioa mugimendu esker adierazten dira nervio-sistemak agindutako erantzuna. Ere muskuluak eta zurrek gorputzari eusten dira. Ezaugarriak. Giza muskulatura, zereon muskulu baino gehiago osatuta dago. Uzkurtu eta arrasatu daitez. Ezaugarriak. Giza muskulatura, zereon muskulu baino gehiago osatuta dago. Uzkurtu eta arrasatu daitezela. Giza eskeletoak, berreun eta 6 hezur ditu.
Hezurrak eta muskuluak tendoien bidez lotuta daude. Hezurrak artikulazioen bidez lotuta daude. Bi motatako artikulazioak daude. Finkoak ezin dira mugitu eta mugikorrak mugitu dira. Lokomozio aparatuaren atalak dira. Gure zurra, jaietxak, numeroa, bizkara ezurra, pelbisa, femurra, kubitua eta erradioa. Ere bai, aizurberaren atalak daude artikulazioak eta kartilagoa. Artikulazioa muskulei mugimendua ematen dio, eta kartilagoa artikulazioak babesten dituzte. Muskuloaren atalean daude tendoiak eta muskulak. Tendoiak ezurren eta muskuloei mugimendua eman ditzake. Prozesua. Muskuluek nerbioaren seinalea jasotzen dutenean uzkurtu egiten dira eta hezurrak mugitzen dira. Gaixotasunak, artritisa. Artritisa, artikulazio baten edo gehiagoren inflamazioa da. Reberentzioa bata. Zandi eta osasuntsua, hilazonda artikulazioa babestu. Artrosis. Ezurrak handitzen denean eta muskuloarekin txokatzen denean. Prebentzioak, jazte eta osasuntxoa eta heziketa programa hona izan. Lumbago. Bizkarreko beheko aldean agertzen den mina da. Prebenitzeko zure pisua zaindu eta saiestu arropa estua eta takoi altua. Abizan da guztiak prebenitzeko guztoko izan. Gara ginekologak eta ugalketa aparateri buruz hitz egingo dugu. Funtzioa. Ugalketa aparateri buruz gure antzeko ondorengoak sortu ahal ditzakegu. Lehenengo mailako sexu karakteria. Ugalketa aparatu femeninoa. Ugalketa aparatu femeninoa organo gehienek gorputz barruan daude, eta hauek dira atalak. Faloperen trompak. Bi hodi dira eta lotzen dute umetokia ovulutegi bakoitzarekin. Eta trompetan espermatozoidea eta ovuloa elkartzen da. Umetokia. Muskulu organo bat da eta zabaldu daiteke. Umekia gordetzen du. Vagina. Muskulu hori bat da eta umetokia eta lotzen du umetokia kanpoaldea. Eta kanpoaldea. Ovulutegiak. Ovulutegiak bi hodi txiki dira eta bi muskulu txiki dira eta han ovuloa sortzen da. Alua. Kanpoko organo bakarra da eta vaginako sarrera babesten du. Ugaltza aparatu maskulina. Atalak, zakila. Kanpoko muskulu organo bat da eta barnean uretra dago. Azkeneko zatia zakin mokoa ditzen da eta prepultsoa zakin batez bilduta dago. Uretra, gernua eta semena kanporatzen du. Semen bestikolak eta prostata. Semen isofila sortzen duten bi gurinak dira. Hori referenteak. Barrabilak eta uretaz lotzen dituzten bi hori dira. Barrabilak hor, espermatozoide sortzen dira. Bi muskulu dira eta zorro batek babesten ditu. Bigarren mailakoa, bai gizonezkoa eta bai emakumezkoa apilea ateratzen zaie esatea. Gaixotasunak bai vaginitasa eta uretritisa dira. Funtzionamendua. Ernalketa. Ernalketa da espermatozoidea eta ovuloa batzea. Hori faloperen trompetan gertatzen da eta zigoto izeneko zelula sortzen da. Amaren fetuak umea atzen du oxigenoa eta elikagaia. Erditzea. Umekiaren sarrera zabaldu, uzkurdunen laguntzaz fetuak kanporatzea eta karena eta zako amniotikoak erentzea ere.